nahiz atxarra. Ez litzateke txarra izango, irakurri asko ongo alirea, eta beraz, askoz gehiago idazleak, ez da. Bueno, hori kultura gutxitu eta hezkuntza gutxituetan gertatzen den prozesu bada. Euskal Herrian, euskaraz bizidan jende gehiena, nolabait kulturalki oso maila jasokoa da. Zan nahi dut, euskarak arlo bat irazi balin badu, kulturaen arloa da. Hemen egunkari bat daukagu, euskarazkoa, dozena bat aldizkari dauzkagu, telebista bat daukagu, bi dauzkagu euskarazkoak, prentsa lokala daukagu, zugazko sarea daukagu, bueno, bestak ez ditu delako zagutzen, bai, zizatea baterako zuen arloa, ez da nire arloa, ez da. Zugazko sarea dago, eta hor, kopuru bat mugitzen da, ez dakit, ze kalkulo egin daitezken, ez da. Hori iznotu dago, hor, txepetxek esaten zuen, ez hor, nukleo trinko bat dago, oso indartsua eta oso garantitsua. Horrein falta dana da pixkat hori zabaltzea. Baina hori zabaltzeko ere zen edo nukleo gorro horretan 1000 lagun biltzen balin bagara. Euskaldun goa 1000koa balin bada. Hori izugarria da hori ez da inun ematen. Hemen dagoen lan kulturala eta oroar lan intelektuala porzentalki nik izango nuke Europa mailan altunetakoa izango dela. Ez da? Ikusi da ze populazio daukagun, ez da? Claro, falta zaigu iristea beste euskaldun jende horrengana eta handik aurrera erdal jendearengana ere bai, ezta. Ordan, horrek badauka alderdi indartsu bat eta da nukleo gogor konpaktori autosuficientea dela. Eta badauka bere ahuldadeak, ba, inzuzen ere ez daukala gaitasuni pixka bat zabaltzeko. Da? Eta horrek dakar baita ere aipatu diozuna, ez da horrela, legia ez dago irakurle baino idazle gehiago, ez da horrela, inoen itzela, bai, baino idazle asko dago, baino beste arlo guztetan ere, bertsolari asko dago, eta gazteri euskalduna asko dago, eta, baina, bueno, inoiz eduki ez dugun fenomeno baten aurrean gaude, eta beraz, nik uste dut erlatibotasun horretan kokatu beharko genukela. Esan nahi dut, Euskal Herriak inoiz egin dituen berpizkunde saio historikos guztietatik nik uste dut hau dela definitiboa. Eta horretan gaude, bere gabeziekin, baina hau da definitiboa da. Asko esatea da. Asko esatea da.